baino gogoratzen beñata zelana, ere aizelako gaztena izana. Ere maiera ekartzen nahi dira, eta gurpilok berriz inbiriz begira. Lehortea etorri zaigu eztarrira, Eixiltzeko motibo honena hori da, gero segiko dugu pixka bat gehiago. baldin entzun nahi duen baten bat badago. Orain egin dezagun mokadut atrago, Ta hobeak irteko dira geroago.